Utzi gelderiek, eta orain ikusiko dugu ia zer gertatzen da. Igotzen dugu gure, ezta? Zergatik gertatzen da hori? Ez da magia. Zer da? Zientzia da, ezta? Eta zergatik gertatzen da hori? Tio, baina gero barriro egingo dugu. Bueno, nahi baduzu gero zuk ere. Esan duzu zer gertatzen dute? Zergatik gertatzen da hori? Baina zergatik gertatu da hori? Romeok maite zuen Julietek Romeo Romeo Rodriguez iraukari da bere asbeltza olazketa Norbaite badakia saltzen zergatik gertatu den? Iraia zergatik. Ere lautxako guan kiratxako monetika Neskaren hau mausaintzen begietak Neskaen hau txakampai batzan Azalduko digo lierrek, mesedez, agusini. Zergatik. Eta zergaitik amatatzen da kandela? Airea konsumitzen duelako, da? Bai, sua konsumitzen duelako barruan. Bai, eta orduan zer gertatzen da, zergatik egotzen da ura? Bete behar duelako, zerbaitekin bete behar duelako utzunea. Venga, idoi altzatu gara.